nagusiko ekitaldiakin batera, larun bat hontako ekitaldia azpimarratu nahi dugu. Horri deitu diogu Lareun pauso zizurkil ezagutuz, eta uste dugu, aitzaki polita dela larun batian, zizurkil ezagutzeko lau ibilbide egiteko proposamena luzatu du udaletxeak. Bi ibilbide motz izango dira eta beste bi luziagoak. Bi aterako dira zizurkil betik eta beste bi zizurkil goitik. Orduan, gonbidatu herritar guztiei, aitzaki polita da zizurkilko txoko, akaso igual, hain ezagunak izkienak ezagutzeko, eta ordu tegia markatu da, zeutan aterako den zirkuito bakoitza, eta gonbidatzen da, batzuk oinez, bestiak horreka, inkluso badakago bat txakurrekin abituko dena goizeko gameketorretatik, aurrera pixarregi plazatikak, eta, mendibueltak egin ondoren, hemen zizurkilgoiko plazan bilduko da denak, ordu batean, eta, festa girua sortuko da. Sorpresa bat baino gehiago dira, eta gero, festa luzatu nahian, herritarrek gonbidatzen zaie beraien bazkaria jarri, eta udaletxeak herriko maiak dauki, bazkari herriko jengo dugu, eta gero atxaldean taldekoak izango ditugu kontzertu txiki bat emanez. Beraz, asteburuetako plan polita izan ditu. Eta hortatik aparte, ostiralean, hasiko da, berez, lehenengo ekitaldia izango da, pertsofaria izango da Iriarten, Jesus Mari Gaztu eta Iker Zuberriakin.